Programa prestatuta genuela, Zarauztik Putzuzulo amets fabrikan izandako saio berezi bateko irudiak heldu zaizkigu. Gai ematen aritu zen Iraia Eliasekin, eta aurrenekoz jende aurrean kantatu zuen Amaia Urbietarekin izan gara gehiago jakin nahian. Bueno, Iraia, konta hau, nondik eta noa sortu zen bertso saio berezi horren idea? Bilgune feministakoa iokurritu zitzaien, ez daki nondik eta noa zabeldantza eta bertsuak elkartzia. Eta zea hortan, nahi sortatu zitzaiten gaia jartzeko aukera, eta baiezko esan nun. Eta, bueno, martxoa 8 inguruko hortatik, saio berezi hori atea zen. Bertsolaiak ere bereziak, orduan kuadro berezi bat. Bertsolaiak berezia zuretzat, ere? Aurreneko plaza omentzen nun? Bai, alaxi zen zen. Zizimozko estrenua? Nahiko ondo. Lehenengo aldia izateko bintzat, esan berrakat nahiko saio berezia izan zela. Urduri etorriko zinean? Estreño berezia, bai, oso urduri etorri nintzen. Baina gero, afaltzen da Uxuek eta Ainoak Rosire nahiko urduri zion, zebeak ere zitu plaza asko ukitzen. Eta Uxuek eta Ainoak desente lagundu ziren. Zeroak egin zuen hor, dan hola zaitzeko? Hori da. Eta gero holtzan urduri jarraitzen nun, baina bueno. Eta etxea iritsi zinean, etxeko atia itxi zen duen, pentsau zen duen? Jazta, ja indet, eta listo, pakia. Baina ez, guztua, esperientzia hona izan zala eta berazgarria. Eta zeuri ze irudipen gehozte izun, Iraia, bukatu zanean, festa hori, nola ateako zen oso ondo etzen egiten festa hori? Guztua, porque bertu zeion zehar oso guztu ebili gina, ni bintza bai, ikusten ditu hauek ere neko lasi zebiltzala, eta orduan, jolas hortan, publikoak ere ondo erantzutezun, eta oso guztua. Egizan, parranda guak inbukatu nahi, baina inun aukerik izan botatzeko orduan, pues nada, etxea junda, listo. Baiatu beha, bukaera aldea. Bukaera bukatuko deu, hasigean antzeko. Hasigea dantzakin, hasigea alumuiketan. Atxadanak. Sabel dantza, aldakak, zea. Oain dela gutxi, bergaran antolatzeu gutun lehiaketa bat. Eta oain dela gutxi irabazizun Iratxez Naola, idazliak, ez Arostarrak. Eta beak idatzi zion gutun bat bere aluaren. Eta oso hona iruditu zitzaiten, irabazintzun lehiaketa bere aluai idatzitako gutun batekin. Barkatu, klitoriari. Orduan, nire galdera da. Zuek, ze esango zeniokete zuen aluei barkatu klitoriei? Aizuen klitoriekin, mintza zaitezte hitzekin. Bueno, askotan hitz egiten dut, baina zeinu hizkuntzakin. Poe orain zenbat gradu, honek luze itxura du. Lasaiku biok ezagutzeko, denbora asko daukagu. Hasi eta gero segi, ezan beharko biegi, baina barkatu ez badet hitzeiten zurekin aurpegiz aurpegi. Zurekin aurpegiz aurpegi. Zure kili hori, nik gustoko dut klitori. Nik maite zaitut baina gaur arte ez diot esan inori. Ez diot esan inori. Izan nintzenetik ama, aldatu zait gorputz dana. Baina lasaitu aurra hundituko da, ta bueltauko naiz zugana. Ta bueltauko naiz zugana. Klitoridoak gabe, auskalo guzti ingo genuken, zure laguntzarik gabe. Zure laguntzarik gabe. Gutxi da gure jarduna, horixe da daukaguna. Hori pakean usteko sanda beti entzuten.
gutxitan geispen naiz bera. Baina zinta egitegunen baten bukauko dago segreba. Bukauko dago segreba. Bizitza beti jai, inoiz tristea ere bai. Su artifizialak ez ditut maite, baina zureak oso bai. Baina zureak oso bai. Itxura ona daukagu, gaiak berean diardu. Poz bat banetzat konturatzea, hau jada ez dala tabu. Hau jada ez dala tabu. Lehen hitzakin jolasten, ta orain beste hontan hasten. Ni gaurko hontan zenbat gauz polit, hemen nahi naizen ikasten. Hemen nahi naizen ikasten. Ezea eta epela, plazerre maile itzela. Zure txikian haundia zera, lazkao txiki bezala. Lazkao txiki bezala.